Oso ondo, jauna. Bueno, nutrigenomika. Aikasi jati, onna. Zer dek zehazki, zertan datza? Bueno, esan deken bezala genetika eta nutrizioa bateratzia, ez da? Hoi da, a ber, pixkatola sakonkigo esplikatzeko, a ber, deno dakigu, azkenen genetika nundi datorren, dala, azkenen gure gurasuak pasaizkiguen, bueno, genetika o karakteristika batzu, pertsona bate begi urdinan imazka, pues guraso pasatzelako da, ez da? Vale. Orduan, ze gertatzea, genetikan parte hortan, badauela alderdi dinamiko batzuk. Esango dugu, modifikatzen juteiala, bai, modifikazio horiek bai gertatzen diala faktore desberdinen gatikan, bat aldu izan faktore ambientala, gaur egungo kutsaura gatikan, estazio desberdinen gatikan, jateko ituretan baitare, seguntze jaten deun. Eta hori denak gure genetikan eragina sekak, ez da? Bai. Karo, leku kutsatu bat emalin bau, bai genetika bakat, baino kutsadurak aldatu iten dik igual, ez da? Hoi da, azkenen ez balin bazan egongo aldaketa ikan da ezer, gaur egongo gaixotasunak eta ere bai, genetiko kiztizkiko pasatzen, orduan ez genituzke eukiko, no? Ados. Aldaketa horiek, ekartzekuna da, azkenen, esango dugu, gaixotasunak eta arazoak, beti gure sisteman edo gure gorputzean. Eta, hau dena ekiditeko, hau ikasmatutako histori baek, o nutrigenomika hau existitze egia? Hau ja existitzea. Vale, nundikan hartu ego, nundik hasi egau? Hau gu ja unibertsitatean ematen hasi ginean, pixkat, nutrigenomikan histori jau, eta oso interesanti iruditzen. Nik hau martxan jarri berra dakat, o zerbait igual esklusibo edo berezi bezala, interesa sortuko zulako. Eta, klaro, ikusi izan azan, pixkanaka genetika hori analizatzen azteziala, eta horrekin, emaitzak ikustezian, beti lagungarria zala behintzat, batez gaixotasun edo prebentzio lan bat iteko. Osea, asuntua dek, nutrizioa beti dakigu, nutrizionalki ondo jan behar dela eta ondo egin behar deula, baina segun ze genetikak eken, ez dik berdinak balioko, ez da? Horren bilak itxastik orduan, ez da? Segun pertsonalizatzea ja nutrizioa, ez da? Hoi da. Ni beti zatet, jendiak zatuna da, Andoni, hau hona da, hau txarra da. Nei zenbat kostatzen zaiten, jendi zatea da, ez egiz esan. Porque aldik itzako hona izan. Oze tamainan, oze neurritan, o egunero, o urtian behin. Hoi da. Nik beti zatet, ensaiatu berdona da, oitura bezala gauzak egoki eukitzen, edo oitura osasuntxu batzuk eukitzen, baina beti dengo elikagai batzuk, pertsona batzuk ondo iteiena, eta beste batzuk ez direna ondo egiten. Eta hori intolerantziak izan gabe, eta ezer izan gabe, baizik, eta pixkat intolerantzi puntuak ebai kontuan hartu behar dira. Bai, beti intolerantzia alimada pertsona bat, kontutan hartu behar dugu intolerantzia dakan ez dakan, ze azkenen horre baitara eragina ingo iola pertsona horri, baina bestalde, ikusi berde baitare, predispozizio aldetikan edo genetika aldetikan pertsona hori nola da hon, eta horren baitan ze komenizaio nutriente aldetikan. Pertsona batek igual vitamina gehiago berditu, eta ikusten deu, test bat ondoren epigenetikakoa, faltan da hola. Orduan iten duena da pixka potentziatu arazo horiek ez etortzeko, eta pertsona horre bintzat prebentzio lan bat iteko. Vitamina batzu berbaitu, o koipega batzuk, o omega gehiago, eta gize berdeun, horren bilagun, ez da? Hoi da. Da lan bat iskat nutrigenomika, bateze prebentzio lan bat bezala. Beti izaten nik gizakila, guk gauza asko azkigu, baina beti normalian, zerbait pasaz arte, ez dugu ezerrik. Ez da espabilatzen. Hoi da.